Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi literaturari buruz hitz egiten pasa genitzake datozen 2 orduak. Ekainaren 5 alor horren inguruko gauza asko biltzen ditu berarekin, bazenekiten? Bai, nahi duzun guztia, baina laborategian ekainaren 5 egun berezia da, beste efemeridei begira egon gabeinu. Ondo gartxo, talaxe da bai, ez dizuegu esango zenbat betetzen dituen, baina gaur Inigo Asensio Ilurbideren urte betetzea da. Zorionak Inigo! Bale! Plastikozko amets bat daukat, plastikozko hiri baten, iragana jantzi duen ispilu bat. Badakizu ez zein den ere plastikozko ametsa? Bota. Urte betetze egunean, beherakorik ez izatea. Zamagarren urtea duzu jarraian, ja. Bi askotxo da, ez? Asko. Lehen urtean El Salvadorren aitzakia, latitude berrietan ginela eta olako kontuak, baina, eso ez Tolosatik atera gabeta, hementxe nabil. Urteak hainbeste egun izan da, Xiskuin da, bai. Bueno, denboran atzera ingo dugu, jarraian, Inigo jaio zen urtera, zuzen ere, 1888ko ekainaren 5 Federico García Lorca poeta, narratzailea eta antzerkigilea ere jaio zen. Fuente Bakeros udalerrian jaio zen gaurko egunez, egoera ekonomiko honeko familia batean. Eta Federico del Sagrado Corazón de Jesús García Lorca izena jarri zioten izen mota. Txiki-txikitatik herri kantak ikasteko trebezia handia zuela erakutsi zuen eta jolas gisa elizkizunak antzesteko ohitura omen zuen. 1918 eta 1928 Madrilgo ikasle egoitza batean bizitu izan zen, urte tarte horretan. Gero Granadako Unibertsitatean abokatu ikasketak egin zituen, naiz eta lan horretan inoiz ere ez aritu. Bere bokazioa literatura baitzen. 1918an lehen liburu argitaratu zuen, idazten eta poesia liburuak argitaratzen jarraitu zuen eta 27ko belaunaldiaren kide ezagunenetariko bat bihurtu zen. Errepublika garaian, funtzionario izan zenez, Kolombia eta Mexikoko enbaxadorek beren herrietara atzerriratzea eskaini zioten poetaren bizitza arriskuan ikusirik, baina Federikok uko egin zien eskaintza hoiei. Azken ikerketen arabera, 1936ko abuztuaren 19 fusilatu zuten Biznar eta Alfakar udalerrien arteko bidean. Gorpua hilobi anonimo batean egonda orain gutxi arte. Asko omen ziren exekuzioaren arrazoiak. Romancero gitano idatzi izana, errepublika zalea izatea eta homosexuala izatea besteak beste garai hartan barka ezinezko bekatu zirenak. Ya se acabó el alboroto y vamos al tiroteo y vamos al tiroteo. No salgas paloma al campo, Euskal Herrira etorritan 1949 egingo dugu salto. Orer eta Errenderian Mariasun Landa idazle gipuzkoarra jaio baitzen. Gizarte langintza ikasketetan graduatu ondoren, filosofia ikasketak egin zituen Parisen. Eta horiek amaitzerakoan Euskal Herrira itzuli zen euskalduntzera. 1949an jarraituz, Mariasun Landa idazle gipuzkoarraren inguruko gauza gehiago esaten ere jarraitu behar dugu, eta esango dugu, bere argitalpen gehienak haur eta gazte literaturakoak izan direla, eta sortutako beste hainbat obra, beste hizkuntzetara ere itzuliak izan direla. Hoien artean, gaztelaniera, katalanera, inglesera, frantsesera, alemaniera eta greziera. Eta gaur Mariasun Landak 75 urte betetzen ditu. Begira, haize bortitzak etengabe sortzen Ekainaren 5 edota literatuen kluba, gaur betetzen dira 59 urte Gabriel Aresti Segurola poeta eta idazle bilbotarra hil zenetik. Txillardegi eta Saizar Bitoriarekin batera 20. mendeko euskal literaturaren berritzaileen nagusietarikoa izan zen. Bai formalen, bai edukien aldetik. 1960ko hamarkadan garai
arekin oso lotuta, poesia sozial eta kritikoa egin zuen Euskal Herriaren egoera salatzeko. Antzerkiak, olerkiak eta bestelakoak idatzi zituen eta sari eta errekonozimendua jaso. Gainera, oso ezagunak diren hainbat abestiren letrak ere idatzi zituen. Hoien artean, Gora eta gora beti, Guk euskaraz, zu zergatik ez, Egunda santimamina eta Furra-furra. Eguraldi ederra dago iragarrita datozen orduetarako eta naturaz gozatzea izan daiteke gaurko plan posibletako bat. Gaur ingurumenaren mundu eguna da eta gure ingurune naturalaren zaintzan azpimarra egiteko egun egokia izan daiteke. Urtero ingurumenarekin lotura duen alorren baten inguruko kanpaina egiten da gaurko egunaren bueltan. Aurtengorako gure lurrek gure etorkizuna lema hautatu dute. Lurren errestaurazioan, desertifikazioan eta lehortearekiko erresilientzian jarri du jomuga egun honen ospakizun aldarrikatzen duen Nazio Batuen Erakundeko Batzar Orokorrak. Egin ote dion naturari aspaldion. Eromerian, bizigera bizi gutzer dauka. Eromerian, arinarian. Gaur 825 urte Gasteizko setioari hasiera eman zitzaion. Gasteiz hiriaren aurkako erasoaldia izan zen Alfonso 8. buru zuen Gaztelako Erresumako armadak 1189 eta 1200 urteen artean egin zuena. Nafarroako Erresumaren mendebaldeko lurraldea konkistatzeko kanpainan Antxo 7. Nafarroakoaren garaian. Erasoak iraun bitartean, hiribilduaren tenentea edo gazteluzaina Martin Txipia izan zen. Gaztelarrek hirira heldu bezen pronto bateriak eta erasoak erabili zituzten. Euskaldunek tinko eutxi eta sarraski handia izan zen Donemiliaga kukulako artxiboaren aburuz. Orduan, erasotzaileek hiria setiatzeariekin eta elikagaiak eta ura sartzea galarazi zuten. Setioa bukatzeko asmotan Antxo 7. Almohaden laguntza bilatu zuen. Hauek Gaztelako Erresuma eraso zezaten eta fronte berri bat sortzeko. Negoziazioak luzeak baziren ere musulmanen artean zegoen banaketa zela eta ez zuten lortu. Iruñeko gotzaina zen Garzia Fernanditzek Gaztelarren tregua lortu eta garnizioko zaldun batekin Ipar Afrikako Almohadeen lurralderantz jo zuen erregari egoera azaltzeko asmoz. Antxok hiribildua menderatzea onartu zuen. Ordurako 1200 urteko urtarrian Gaztelako Erresumako armadak Araba eta Gipuzkoa osorik zituen kontrolpean. Baina gaurko egunak berarekin duen izen propioetan propionetakoa izango da Pantxo Villarena 1878ko ekainaren 5 jaio zen Mexikoko iraultzako buruzagietako bat izateagatik nabarmendu zen militarra. Villa nekazaritza erreformaren alde zegoen, baina ez zuen egin boterea izan zuenean. Boterea eta ospea goraipatzean, 1914 urtearen amaieran eta 15. urtearen hasieran, Estatu Batuek Villa Mexikoko agintari legitimotzat hartzeko aukera aztertu zuten. Villak nazioartean ezaguna zen heroi iraultzaile gisa zuen irudia lantzen lagundu zuen, bere burua antzeztuz Hollywoodeko filmetako protagonista gisa eta elkarrizketak eman zizkien atzerriko kazetari, batez ere John Reedy. Ilondoren heroi iraultzaien panteoitik kanporatu zuten. Ariketa Obregon eta Kaie Sonorako generalak iraultzan bere aurka jardun zutenak eszena politikotik desagertu ziren arte. Villa iraultzako narratiba ofizialetik baztertzeak lagundu zuen herriaren kondairetan agertzen. Iraultzan laudatu zuten eta askoz geroago korridoekin, haren bizitzari buruzko filmekin eta idazle garrantzitsuen nobelekin. 1976an haren hondakinak Mexiko hiriko iraultzaren monumentuan lurperatu zituzten zeremonia publiko handi batean. Que con tiempo llegó a ser mayor, en la lucha quedamos lisiados, defendiendo la patria y honor. Hoy recuerdo los tiempos pasados que peleamos
Tira, ekainaren 5 egun ikaragarri handia da, ez izuen nik ukatuko, baina asteko 3. saioan ere zeren inguruan arituko garen kontatzen hasi beharko dugu. Bai, Mikel Diez Sarasola konstituzio zuzenbideko irakasle eta konstituzionalismo globalean eta Europar batasunean aditua denarekin nazioarteko gorte penalak azken egunetan egindako eskaeren inguruan hariko gara lenik. Doinuetatik haratago tartean, Inigo Azurmendiren kantu kutxunak ezagutuko ditugu. Eta elkarrizketa akustikoetara gaur nerea naia dator. Iban Urizar Amorante etorreko zaigu Elgoibartik. Aizue, menua ala modukoa, arzaken bazkaltzeko modukoa daukagu. Gaurko goizerako beraz zatoz gurekin. Ekainak 5 ditu gaur eta aste azkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, jaun Andreok, Gartxotun Sain Letona, egunon? Egunon, ekipo... Eta zuekin, Julen Goikoetxea Horbego, egunon? Baita zuei ere. Eta izketan ari zaizuen hau eta gaur urte bete zarragoa dena, Inigo Asensio Urbide. Gaur bigarren kafeak 7:86 garrena du. Goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 7 segundu barru, ekainak 5, gu 3, zuek 1000. Urrango 2 orduetan gurekin bat egiteko prest bazaudete, gonbitea hementxe. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 18 eta ez dakit dela zerkin abiatu gorkoa. Baldaukezu ideiarik, Gartxot, Julen. Ez dakit. Kapritxorik, hola, azken egunetan entzundakorik. Musika zari gara, ez da? Bai. Edo entzuleok, zuen nahi baduzue seiguzu, zerkin abiatuko dugu gorko saioa. Takin nik ba. Horrela, gero 8.000 kanta izango ditugu buruan, baina orain bat ez etorriko itxurazkoa. Mikorak irikita dauzkago Gartxot? Ikustaitut hemen komentatzeko moduan. Bai, komentatzeko modukoa da ez, duela gutxi, gozategi klasikoa da, Queen eta gero, mundu mailan ez dakit dagoen talde ezagunetariko, baina orain dela gutxi ezagutu nuen, beraien, okerrez banago, 2018 kaleratu zuten diskoko kanta bat, bazela, izena aztu zaite, orain behiratuko, baina pixkat gaur egungo kanten tipologia nolakoa den aztertzen duen kantu bat, eta izugarri gustatu zitzaidan, investigatuko eta esango dizut eta gero eskatuko ez. Zutanik egin dezakegu Txikitako kantakoa. eta txarraz egin ezinezkoa den zerbait. Zutanik nitazuk zein dezakegun. Hementxe low topeten zuetani honekin, Ainara Lozanoren kolaborazioarekin eta Arkaitzkanoren hitzekin abesti bat gutxiago lanetik berreskuratu dugu, garko egun berezionetan. Izango garen ez dizut esanen zer putzu ondoan sartu naizen. Hemendik txatean gauza asko, zorionak Inigo Viejete, nire maite duta da, horrekon zederra speaker urretxon deitu. Bueno, Gorka, ikusten dute,
zuri ere astek ez dizutela hola izakera gehiegi aldatzen eta autobomboaren errega deituko diogu Gorkari. Bai. Arkeakutxo eta gero, igual Gorka Santesteban izango da autobomboaren errege nagusia. Eta gero baina... Argi ibili, Ta gero. Nahiko parean, ikusten ditu nik, Hemendik indiokarrek egunon gaztiak eta ez horren gaztiak zorionak inigo urte askoan, zederra alkandora. Gainera, kontatu goizu, eta Nashvilleen erosi nuela. Nashville hemen ondoko denda da, Ederra koreografia komplementu ekinta guzti, gogoak tope, improvisazioa ederra bikainak gaurkoan 18,2. Eta inigorentzat opari bezala, beste pustarri bat zorionak. 18,2 orain arteko notarik altuena da igual. Nik uste du temperatura bezala, indiokoren puntuazioak ere kora doazela. Nashvilleko ez da broma. Baina bidaian ginela, nire bidaikide xelebre batzuk ez zuten Nashvilleen beste ezer roberik egiteko, bigarren eskuko arropa den da batzutara joan eta arropa erostea baino. Eta tira, horrelakoetan taldean bidaiatzen duzunean, batzutan malgutasun hori ere, guazen, biniloak ere omen daude, bale, biniloak ere bai. East Nashville oso ingurune xelebrea, han bukatu genuen LGTBI festa batean kriston barranda giroan, eta oso gustora, baino, hori topatu arte, eta tabernatxoren bat topatu arte, hantxe, arropa eta disko dendetan. Uzet, 7 lagun ginela. Ni nintzen bertara joan etzuen horietako bat. Bakarra zute zango, baina, tira. Piskate, Nashvillera iritsi berri eta lehenengo gauza arropa erostea joan behar dugu. Badakizuzen nork erosi zuen arropa bertan, ez da? Zu bakarrik. Eta diskoak? Zu bakarrik. Hori da. Zuten... Baina konsumismoaren orka bizi gara eta da. Tira, Gartxo, zein da zure gorko? Maite duta den ala maite ez bat, baina kontatuko dizuet. Aste honetan, beste gauza askoren artean, batzutan, zakit badakizuen, baina ibiltzen naiz transkripzio lanak egiten, ala eskatuta, eta ez dakinarentzat transkripzio bat da audio bat entzun, eta hori idaztea Google Docsen. Ez da lan zaila, baina badauka gauza oso kurioso bat, eta da, konturatzen zarela jendeak ze makulu hitz edo hitz betegarri esaten da, ez da? Bai, hitz betegarri, muletila, beti bizi osoko muletila horiek, erabiltzeko ze joera dituen zergatik. Transkripzio bat egiten normalean audioa ralentizatu edo abiadura jaisten zaio, eta, ni batzar orokor bat transkribatzen ari naiz, ez dizuet esango ze enpresarena, ezin delako esan, baina hor, ez da, baina ezin da esan badakizu hor gauza pribatuak eta hitz egiten dira, eta pribatuki mantendu behar dira, baina egia da pertsona asko hitz egiten dutela batzar orokorrean zehar, 3 orduko audio bada, transkribatu behar dena. Eta ez dakit maite dudan edo ez, berriz diot, baina konturatzen zara nola pertsona bakoitzak badugun makulu hitz orokor bat, bigarren mailakoak ere ziurrenik ere bai, eta aste honetan horretan nabil, eta, par batzuk botatzen ditut, zen azken finean, ordu betez pertsona bat hitz egiten ari denean, zenbat nola bait esaten dituen kontatzen hasten zarenean, benetan gogaikarria bezain barregarria da. Eta galdetu nahi nizuen pixkat horren arira, zuek ea identifikatzen ote dituzuen zuen makuluitz ez dakit oikoenak. Ni kostiente naiz, oraintxe egin dut gainera, asko esaten dudala, eta aitak ere atzo esan zidan, ez dakit. Ez dakit da nire makuluitz edo makulu... Ez dakit, oso humila irutzen zait, makuluitz bat... aukeratzekotan, ez dakidala esatea, ez? Baina zuk ez duzu erabiltzen hainbeste, ez dakit, nik hau ez dakit, nihilismotik ez duzu erabiltzen. Ja, justifikatzen saiatu naiz, eta harrapatu egin haue agureak. Erabiltzen duzu gehiago, pixkat, nolabait, urrengo azalpenari leku egiteko. Bai. Imaginatzen zu, ez, bazoaz parrandara, eta ez dakit, aterazea etxetik 20 eurokin, eta ez dakit, hor erabiltzen duzu, ez pixkat, zure urrengo argudiari leku egiteko. Bai, nik hortxe identifikatu dut nire makuluitz nagusiena, nolabait da nire ustez giroko irabazlea, makulu hitzetan, transkribatzen ari naizen batzar horretan ere hitz egiten duten guztiek nolabait erabiltzen dute hitz betegarri nagusi gisa, baina betiko hori ere
nahiko presente dago, eta ez dakit, zuk Julen identifikatzen Nik duzu. nolabait bera desente erabiltzen dut Bai. danaren sentsazioa daukat. Bai, Baina modu egokian edo modu pixka bat betelanean. betelanean. Akaso denbora irabazteko, segundutxo batzuk irabazteko, gero ze esan pentsatzerako garaian, ez? Ez dakit. Izan? Nik nolabait erabiltzen dut, eta uste dut askotan behar litzaketeken edo eskatzen du kontestutik kanpo ere bai, betelanerako. Makuluitz bezala erabiltzen dudala uste. Izan daiteke, igual... Beraz, gogaikarria nahi zuretzat, ez da? Hori da hori ba. Izugarri maite zaitut, nolabait esatearren. Ez, baina nolabait bada, azken urtetako, ez dakit nola esan... Jita. Jita, bai, trapak edo musika urbanoak goraka bat eukiduen bezala, esango nuke nolabait dela azken urtetan makuluitz, ez dakit... irabazlea edo ahondiena. Hortaz hausnartzen egon ez. Ja, nik ez daukat garbi, igual kontestuaren arabera ere ezberdinak baditu dalako. Speaker lanetan ari naizenean, txirrindularitzan, behin lagumatek esan zidan, Jaun Andreok asko erabiltzen dudala. Horrek pentsatzeko maten dizu, zer gehiago daukat. Nik hortxe erabiltzen dut askotan. Hortxe doaz, hortxe datoz, hortxe. Igual, 3 kilometrora datoz, baina hortxe. Nola hortxe 3 kilometrora. Hortxe datoz, 3 kilometro faltan, lasterketa buruan 17 txirrindulari. Hori da. Jaun Andreok azken nik Jaun Andreok hori asko sartzen dut, pentsatzeko. Hortxe. Babua. Nola hortxe. Baina, gero hemen irratian ez dakit zein den nire hitz makulua izango dut, eta igual entzulek erraxago identifikatuko dute. Badira, 786 saio gure txapa, penuria, agonia eta pozak, denetarik kontatzen. Da ez dakit, nago ziur, zuek igual identifikatu duzu. Bai, jendeak hausnartu dezala, nire ere oso hausnarketa polita iruditu zait, eta esan dute, musikarekin pasatzen den bezala, hizkuntzak ere badituela alako, ez dut modu pejoratiboan esatene, moda batzuk bezala ez, eta hitz batzuk jartzen dira horre bogan, eta nolabait izan da, azken urteetan horietako bat, orduan, ez dakit, nolabait ona ekarri nahi nuen hausnarketa hori Jaun Andreok. Hortxe guztan dizu. Kabroia izaten ere badakionek nahi duenean, Bueno, ez dakit... Ai. Bueno. Ona gustatu zaite. Maite dut honek eman duen. Bai, hausnarketa interesgarria da, azkenean norbere buruari kiko ere pixka eta belerta jartzen zaitu ez, pixka bat. Bai, eta ez da ez txarra, Ez zentzu txarrean, baina... Hombre, transkribatu behar balin bada, batzar orokor bateko 3 orduko audioa, eta 1177 aldiz, nolabait esaten badu, bertan islari denak, nik korreo bat idazten diot, lana eman didanari esanez, haizu nolabaitak ez ditut jarriko, zen nolabait koma, testua ere oso narratx geratzen da, eta hala egin dute. Hau da, ez dago nolabaitik transkripzioan naiz, islariak 1000... Orduan audioa 3 orduko audioa segratu da 40 minutuan, ez? Bai, holako zerbait. Nolabait guztiak batuta, ordu eta laurden ematen du. Zein da zure maite dut, Julen? Nik bi gauzatxo ditut. Batetik maite dut, hemen laborategiaren parean dagoen etxe ataritik, eguraldi hona dagoen bakoitzean, gizon bat ateratzen da, 10 buelta horretan, adin bateko gizona, 65 10 bat urte izango ditu, taka, bizikleta hartu, eta saio amaitzerako hortxe iristen da, etxera bueltan, eta maite dut, hori, seguraldi honaren seinale izaten da. 2 orduko saiotxe egiten du beraz? Bai, ordu. Kategorian. Patxak, da bizikleta tutoria dauka, baina horbea txuri badauka. Gure ikuspegitik ezkerretara abiatzen da, ez? Hori da. Trafikoaren orantzan. Hori da, eta gero, bestaldetik iristen da. Orbiziaraino joan, handiken zaldibira, eta nik esango nuke, larraitzigo gabe buelta egiten duela. Akaso, bai. Edo akaso larraitzigo eta mezketatik barrena etxera? Ez dakiguna da hori, ez dakigu, ez, zer ritmo ibiltzen duen, akaso jagingo bagenu, pasatzen ikusiko bagenu, gutxi gora berako kalkulo egiteko balioko liguke, baina alde batetik hori, izaten da ederra. Honi diga adin horretan, sasoia, bizikleta buelta eder bat egin, eta guardirako txak etxean bueltan. Hori alde batetik. Eta bestetik maite ditut, ez usteko baizketaldiak, edo ez dakit nola ditu, nola bait esatearen gartxot. Atzo arratsaldean, egin tartetxoa banuen, eta egin nuen mendibueltatxo bat, eta gero herrira bueltatzean, lagun bat topatu nuen, ezagun bat, antxe,
tabernatarian zegoen, trabeska bat hartzen da, hartuko diagu zerbait, eta gero bera nahi etorri zen. Eta ni baino adinez apura zaharragoa dira, baina badugu, betidanik izan dugu horrela harreman puntu bat, eta hasi ginen hizketan, eta biek elkarrekin hasi ziren, elkarrizketan bezala, bere gazte garaian, oraindik ere ez dira oso zarrak, esarretu egigo lehengo ezizkit, baina ze kontzertu ikusten zituzten, eta nola mugitzen ziren kontzertuetara, eta nola deskubritzen zuten atzerriko musika, gaur egun Spotifyekin eta oso erraza da, baina duela hainbat urte baitzen akaso diskoak eta lortzea hain erraza, eta gero etxera joan dagoan, pentsatzen aritu nintzen, eta konturatu nintzen, akaso 45 minutu egon nintzela isilik, beraien elkarrizketa hori entzuten eta garai bateko kontzertuak eta Donostian belodromoan egiten zirenak eta Bilbora eta nola joaten ziren eta asko gustatu hitzaidan beraien gazte garaiei eta nola mugitzen ziren ikusteak gaur egungoarekin ez du diferentziari, baina gero musika maite dute, musika pasioz bizi dute eta espero dut horrela guraldi ona dagoen iluntzetan ez usteko horrelako hizketaldi gehiago izatea. Nik ez dakit maite dudan edo zer den, baina pixkat harritzen nau jendeak zure urtebetetze eguna gogoratzeko duen doaia. Gaitasuna, kapazidade hori, nondik nora ba? Igar goizean zoriondu nau hain dela 5 urte ikusizuan jendeak. Bai, eta unibertsitateko taldean badokatola xelebre kuadria bat nik opusen ikasi nuen. Bai, honek saio honekin agian olako lerrokatze arazoak suposa ditzake, baina helaxi izan zen bizitzaren istripuak. Eta badu taldekide bat, Mario, arduratzen dena urtebetetze egun horiek nolabait gogoratu eta zorion mezuak abiatzeaz. Eta gaur bidali du mezu bat pentsatu duela norbaitek ChatGPT-rekin egina zegoela. Felicidades musicales para un tío con carisma a raudales, esan du. Y broma, o sea. Bertxolaria. Kopala txiki aderba bota dizu. Bai. Musikatu egin beharko duzu. Eta ez dakit nondik atera duena, baina, tira, eskerrik asko nere lagun unibertsitarioi. Bada jende bat, ez dakit, baduera horrelako data bat entzun da, buruan geratzen zaiona, eta gero urtero gogoratzen dena, ez dakit nola. Nik ere, jende desienterena esan, badut gogoan, horrela gertuko jendearena, eta baina, 5 urtean ikusi ez dudan pertsona baten, edo 15 urtean ikusi ez dudanarena, ez noski. Eta gero beste hori etzai gustatzen. Taldeetan, zoriona urteskotarako, idatzi pribatutik eta jasta. Bai, nik esango nuke beste muturrekoa naizela, aitortu baret, ofizialki buruz nere urtebetetza besterik ez dakidala. Eta... Noiz da, jakite baldin badago. Azaroaren 23an, eta bai, autokritika apur bat egiteare komen inzait, zen gertukoen eta gehien maite ditugun hoien urtebetetzak jakita, bada pixkate kortesia, ez dakit modu bat ez, baina ez dakizkit, eta gainera, hau borobiltzeko, gure kuadria nahiko desgraziatu kuadria da, alor horretan, eta baditugu nahiko... graziosoak diren makina bat egoera zeinatan, adibidez duela urte asko gogoan daukat, kuadriako Mikelekin barra batean ginera, bai, 3 zerbeza ez dakiz zer, hau gauean, gu kuadrian 6 gara, eta dena ginen hor, eta bapatan Mikelek esan zuen, bueno, hau nere kontu, eta dena, lasake ba, ingo deo lasake, ez, hau nere kontu zen, gaur, bueno, nere urte betetzea da. Bostetatik inorrez? Inorkez, eta, bueno, baino, hau urteroko asuntoa da, eta gainera, beraz polita den laguntasuna, garai hartan anekdota hori izan da betikotu eta egonkortu den jarrera bat, zeina gainean kuadrilan pixkat broma ere bihurtuan, eta oso sanoki daramagu inor besten urtebetetzat ez gogoratzea. Ze pasatzen da, kuadriako WhatsAppean goizean, gaur bezala ugaitzen urtebetetza zera, norbaitek idazten duenean, ugaitz zorionak lehengoak, gero beste 5 segidan idazten dugu, batzutan bat izaten da, bestetan bestea, baina ez dakit, maite dut ere nik ez gogoratze horren klubak errespetuz tratatzea bere bazkideak, ez dakit. Bai, erabat ados. Eta badaude oso talibanak direnak ere, ez dakit nola esan, urtebetetzea gogoratzea maitasun seinale haundiena balitz bezala
jarduten diren batzuk ere badaude, eta ez dakit horiekin ni asko lerrokatzen naiz egia esan. Ez ni ere ez, eta gero badago jendea baita ere, eta nik inguruan badauzkat. Beraien urte betetzeguna, pasatzen dutena mugikorra esku batean, eta bestean kuaderno bat. Honek idatzit, honek idatzit. Hakok ez zidan idatzit, barkatu? Horrela, bai. Hori ja pixkat... Obsesiboa da. Bai, obsesiboa, dela esan nuke. Bueno, denetarako jendea dago. Bai. Bueno, horixe, bai, zorionek inogu. Abiatu beharko dugula, gorkoa. Tira, Gartxotun zain letonak tartetxo bat hartuko dugurean, esan digu, bere anaia badatorrela, eta bere agurtu eta soinu probatan murgildu ere. Bueno, murgildu gereago egingo gara, baina nola baite ongitorri egin marko diban Urizar Amoranteri, eta Gartxot doan bezalaxe, guk baliatuko dugu, Aritz Alkubila lankidere gurera etortzeko, izan ere nazioarteko zuzenbidearen inguruan aritu nahi genuen, eta jakitun Aritz Alkubila komunikazioan graduat izateaz gain, zuzenbidean graduatu ere badela, iruditu egun berari egotzi behar giniola gaurko gai hau, eta tira, bere irakasle eta ditu den Mikel Diez Sarasola ekarri du gurera, behar bezala aztertzeko azken asteetan nazioarteko zuzenbideari dagokionez ere gertatzen ari dena. Karim Khan nazioarteko zigorra auzitegiko fiskalburuak atxilotzeko aginduak eskatu ditu pasaden astelenean Israelgo gobernuko eta Hamas talde islamistako arduradun politiko eta militar gorenen aurka. 2023ko urriaren 7tik aurrera Israelen eta lurralde palestinarretan egindako krimenengatik. Miliziano palestinarrek komunitate juduen aurkako ezusteko eraso bat egin zutenean. 1000 hildako baino gehiago utzi zituzten eta Israelek erantzun egin zion Gazako zerrendaren aurkako eskala handiko zigor erasoaldi batekin, gaur egun oraindik ere 35.000 hildako baino gehiago eragin dituena. Estatu Batuek eta Israelek hainbat astez nazioarteko zigorra auzitegiaren aurkako presioak egin ostean, Benjamin Netanyahu lehen ministroaren, Yoav Gallant Israelgo defentsa ministroaren eta Hamaseko 3 buruzagiren aurkako 5 atxiloketa agindu eskatu ditu gorte horretako fiskalburuak. Yahia Sinwar Gazako miliziaren burua, Mohamed Diab Ibrahim Al-Marsi Hamaseko alde militarreko komandante burua eta Ismail Haniyeh buruzagi politikoa. Horiei guztiei erantzukizun penala egozten die gerrako eta gizaterien aurkako krimenengatik. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroaren eta Yoav Gallant Israelgo defentsa ministroaren aurkako atxilotze aginduak eskatzeko aurkeztutako eskaeretan gerra krimenak alegatzen dira besteak beste. Erromako estatutuaren arabera Gazako zerrendan 2023ko urriaren 8tik aurrera gutxienez egindako gerra zibilengatik, zibilei zuzenekoak egiteagatik, nahita hilketa egiteagatik eta sufrimendu handia eragiteagatik. Yahia Sinwar, Mohamed Deif eta Ismail Haniyeh Hamaseko buruzagiei dagokienez, fiskaltzak gizateriaren aurkako krimenak eta sarraski, hilketa, bortxaketa eta beste sexu indarkeria mota batzuk bahituak hartzea eta tortura eta beste tratu txar batzuk argudiatu ditu besteak beste. Horrek guztiak zer ekarriko duen eta ze ondorio izango dituen jakiteko, gurekin dugu Mikel Diez Sarasola, konstituzio zuzenbideko irakaslea eta konstituzionalismo globalean eta Europar batasunean aditua. Egunon, Mikel? Egunon, Aritz, zen moduz. Bueno, Mikel, bizitzen nahi garen egoera hau ez da oikoena, izan ere 21 urte ditu gorteak eta ez du inoiz mendebaldeko funtzionario bazalatu, izan ere Nurembergeko epaiketen ondoren nazioarteko auzitegiak ez dute inoiz horrelakorik egin, egoera ezoiko batean gaude, ez da, Mikel? Ba ez bat ere ez, eta horregatik nire ustez oso albiste ona izan da, ez? Nazioarteko legearentzat, azken finean, dakizuenez, ez dago munduko gobernurik, ez? Eta egoera nolabait jo bezen
egoera batean, horrelako egoera batean bizi gara. Eta horregatik azken finean, nazioarteko mailan ez dago legearen imperioa, bai? Eta, bueno, pues, erabaki hori pizka bat pauso aurrerantz dago ikuspuntu horretatik, ez? Nolabait, nazioarteko zuzenbidea serioetan hartzeko. Nazioarteko zigor auzitegia, nazioarteko justizia auzitegi iraunkor bat da, Erromako estatutuan oinarrituta arautzen dena, eta bere eginkizuna genozidio, gerra, eraso eta gizateriaren aurkako krimenak egiteaz akusatutako pertsonak epaitzea da. Nola funtzionatzen du? Zuk esan duzu orain ez dagoela mundu mailako gobernurik, baliteke nazioarteko zigor auzitegia izatea mundu mailan gehien agintzen duen instituzioetako bat, nola funtzionatzen du? Bueno, azken finean, gorte hori nazioarteko hitzarmen batean dago oinarrituta, bai? Eta orduan, azken finean aplikagarria izango da, nazioarteko hitzarmen horren kideak diren herrietan, bai? Eta horregatik, gaur egun 120 eta gehiago herri daude hitzarmen horren menpe, eta herrialde horietan, gorte honen nolabait erabakiak aplikagarriak zuzen izango dira. Beti nolabait herrietako kolaborazioa behar du gorteak, bestela beraiek ez dute baliabiderik nolabait bere erabakiak lotesleak egiteko, bai? Printzipioz autonomia osoa daukate, bai? Eta horregatik nolabait kredibilitatea zinegarritasun hori oso importantea da bere eginkizunetan. Eta, Israelgo eta AEB-ko buruzagiek azken astean adierazi dutenez gorteak ez du jurisdikziorik eta janjuren atxiloketa eskatzeko. Nola ulertzen da argitasunik gabeko egoera hori? Hori, azken finean, esan dugun moduan, hori ez, 120 gutxi gora bera, estatu dira parte, baina adibidez, Israel ez da parte, estatu batuak ere ez, India eta Txina eta Errusia ere ez, eta horregatik herri horiek ez dute onartzen nolabait gortearen autoridadea, bai? Baita ere, Palestinan gertatzen ari dena, Israelaren ustez, hori bere lurraldean gertatzen ari denez, beraientzat, nolabait zigor gorteak ez du jurisdikziorik, nolabait delitu horiek ezagutzeko eta epaitzeko. Baina argi eta garbi hori oso eztabaidagarria da. Azken finean, nazioarteko legearen arabera, Palestina nolabait lurralde okupatua da. Eta orduan, nazioarteko autoridadeak kasu honetan nazioarteko zigor gorteak bai jurisdikzioa daukala. Eta gai honen puntu oso klabea dena da nazioarteko zigor auzitegiak naizta adibidez Israel nazioarteko zigor auzitegien parte ez izan, Netanyahu epaitua izan daiteke zigor auzitegi honetan, ezta? Bai, azken finean kontu berriena da, lehenengo aldiz, azken finean, mendebaldeko gobernuko lider bat epaitua, bai, ahal izatea. Kasu honetan, Israel kasuan, oraindik ere, ez dakit nola esan, baina importanteagoa izan daiteke, ez? Zergatik, azken finean, Israel estatu batuetako eta herri boteretsuena estatu batuetako aliatu ondoena, gertuena da, eta zigor gorteak autonomia nahikoa izan du nolabait atzilotze agindu hori bidaltzeko. Eta horregatik horrek nolabait erakusten du
gortearen independientzia eta autonomia, bai? Eta hori oso importantea da, berriro ere, hori ez, autonomia eta independentzia hori azpimarratzeko, eta kredibilitatea, sinesgarritasuna lortzeko. Eta horregatik, nabarmen aurrerantz pausoa dela, bai, esan dezakegu. Mikel, jenderen artean nazioarteko gorte penala entzuten dugunean, eta azken astetako berri hauek, nabardura batzuk akaso ez daude oso garbi, ez? Badirudi edozerren gainetik eta nazioartean dagoen organismo bat dela, baina ulertzen badugu estatu batuek ez dutela onartu, eta akaso nazioarteko politikan honen oposizioan dagoen BRICS osatzen duten herrialdetatik, behintzat erdiek ere ez dutela onartu, ze Txina eta India ipatu ditugu, ez daudela hor barruan, ez da Rusia bera ere, ze balioa duen gorte bat eta zari gara, ez? Nazioarteko zuzenbidean badu alako pixu instituzional bat, baina ez dakit gero, ez ote den geratzen potentzia nagusien onarpenik gabe erdibidean edo. Ezken nazioen batuak azken finean, nolabait hasi zuen gorte honekin, bai? Osea, ekimena nazio batuena izan zen. Baina kontu azken finean, hori nazioarteko hitzarmen batean oinarritzen da gorte hori, eta bakarrik kide diren herrialdeetan da eskuduna, bai, gorte hori. Eta hori da, nazio bakoitzaren borondatea, bai? Adibidez hori, estatu batuak ez du bat ere izan parte nahi, eta, Errusiar ere ez, edo Israel ere ez, edo Txina ere ez. Baina kontua da, importantena da, naiz eta beraiek parte izan ez nahi, azken finean aginduak lotesleak izango dira beste herri batzuetan, bai? Adibidez, Europan zehar. Eta beraiek, nolabait, obeditu behar dituzte gorteen erabakiak eta gorteen sententziak. Eta horregatik, gerta daiteke, adibidez, ez dakit, imaginatu, etorkizunean edo bihar, Netanyahu Espainian egotea, eta agian, autoridadeek edo epaileek nolabait behartuta daude, nolabait Netanyahu atxilotzera, bai? Pinochet gertatu zen moduan Inglaterran, duela 15 urte, bai? Hor, Mikel, Frantziak esaterako adierazi du beteko duela, nazioarteko gorte penalaren erabaki hau beteko lukeela, baldin eta egoera emango balitz, egoera hori emango balitz ere, uste dut, denok ere garbi daukagula Pinochet atxilotzea edo Netanyahu atxilotzeak ere nazioartean izango lukeen ondorio festa ere elitzatekela berdina. Eta Frantzia, ez dakit, alako gatazka diplomatiko baten erdian kokatuko litzatekela, diot Frantzia edo edozein Europar estatu, ez da? Bai, oso egoera komplikatua, bai, egongo litzateke, azken finean, ez? Frantzia edo Alemania, oraindik ere larriagoa, ez? Bere egoera eta bere historiaren ondorioz edo Italiak edo Espainiak nolait behartuta egongo lirateke, hori, obeditzera, gorteren sententziak eta gorteren erabakiak, bai? Eta horregatik hain importantea den nolabait gorteren erabaki edo irizpide berri eta ausarta hori, ez? Eta Iñigok orain komentatu duenaren arira, ikusi egun nola, azken astean CNN katean, Karim Khanek egin duen elkarrizketa batean, esan du nola, politikari batzuk esan dioten auzitegi hau Afrikarentzat eta Putin bezalako hiltzaileentzat egina dagoela. Osea, ikusteko bebai nola, zenbateako zein punturaino zilegitasun edo kredibilitate hori zein punturaino den eta nork kasu egingo dion eta nork ez, ikusteko hori bebai oso garrantzitua eta oso deskriptiboa, ezta? Baina hori aurreikusi alzen, ez? Azken finean presio erraldoia eta presion izugarria izango du gorteak, bai? Baina kasu honetan fiskal burua da eta bere pertsonaia eta oso
oso independientea da, bai? Eta ez da erosoa, edo oso deserosoa da, guztientzat, bai? Ez da bakarrik, ez dakit nola esan, baina ego globalaren lagun bat, adibidez, Venezuelan, adibidez, ikerketa irekia du berak, no? Eta azken finean berak da, eta berak, tekniko edo profesional, zuzenbidearen profesional bat da, bai? Eta hori, zehatz-mehatz, gorteak behar du. Kredibilitate hori, hori gainditzeko eta lortzeko, bai? Eta esateko, ni hemen zuzenbidearen profesional bat daukat, legearen imperioa sinisten du, ez dakit nola esan dezagun kaiga, kinkaiga, bai? Eta horregatik, hain importantea da tipo hori, ez? Eta berak duen formakuntza eta baita ere bere biografia pertsonala. Eta gortearen atxilotze agindu hartaz gain... Barkatu, Aritz? Bai, gortearen atxilotze agindu honetaz gain, esaten ari nintzen, azken asteotan mugimendu interesgarriak ere izan dira ikuspegi politiko juridiko batetik, izan ere Espainiak, Irlandak, Norvegiak, Palestinako estatua onartzeari dagokionez, ari naiz. Zer suposatzen du urrats historiko honek eta nola eragin dezake gatazkaren konponbidean? Bueno, azken finean hori bakarrik da, behartzen ari dira, edo nolabait betetzen ari dira nazio batuen erabakiak. Azken finean, Palestina estatu bat da, bai? Eta aitortza hori oso importantea da. Azken finean, estatu bat sortzeko atzerriko errekonozimendua edo atzerriko aitortzea funtsezkoa da, bai? Herri bat nolabait estatu bat gisa sortzea nazioarteko eszenatokian, bai? Eta horregatik balio simboliko nabarmena du, eta baita ere nik esango nuke mai praktikoan, oraindik ere ezin dugu ikusi, baina etorkizunerako ikusiko dugu nola azken finean Palestina estatu bat gisa tratatzea, importantea da bere mesederako, eta bere interesentzako. Izan ere, gaur egun NBA-ko 183 kietatik 153 onartzen dute Palestina, Afrika, Asia, Latinoamerika eta ekialde ertaineko herrialde gehienek onartzen dute, hala ere, Estatu Batuek, Erresuma Batuak eta G7ko beste kide batzuek oraindik ez dute urrats hori eman. Borondate politikoaren kontua dela dirudi, ezta Mikel? Bai, eta hori ez, azken finean nazioarteko legean, legea da, boteretsuena da legea, ez? Eta horregatik nolabait erronka handiena da botere daukatenen artean aitorpen hori egitea. Eta horregatik Espainiako kasuan oso ausarta eta oso importantea izan da pauso hori, eta ojala, espero dugu epe motz batean herri gehiago izatea Palestinaren aldean, bai? Nire ustez oso konponbit, oso ez dakit nola esan, oso ekarpen lagungarria, bai? Suposatzen du gatazka hori superatzeko eta gainditzeko, ez? Eta estatu bakoitzaren gaitasun individualetik haratago, zer rol du Europar Batasunak gatazka honetan? Bueno, ez du errolik izan, ez? Azken finean, beti esaten dugun moduan, erraldoi komertziala, erraldoi ekonomikoa, gero eta gutxiago, baita ere, baina da Europa, baina nazioarteko munduan ez du ahotsik, ez? Eta hori zergatik gertatzen da, azken finean banatuta delako Europa, ez? Estatu desberdinak hainbat iritzi dute, eta ez dago ahots bakar eta potente bat, ez? Nazioarteko mailan. Eta hori pena
handia da, eta ordainduko dugu. Ordaintzen ari gara, nire ustez, zoritxarrez, bai. Izan ere, igande honetan ditugu Europako Parlamenturako hauteskundeak, zalantza askorekin, besteak beste ultraeskuinaren gorakada horrekin. Arku politiko berriak gauzak alda ditzake edo ez duzu uste? Ez dakigu, ez. Argi eta garbi dirudienez, nolabait Europarlamentua eskuinerantz joango da, ez? Kontua da eta gakoa da ikustea ea eskuin muturra baldintzatzeko gaitasuna izango duen ala ez, bai? Eta hori drama bat izango litzateke niretzat, Europako proiektuarentzat, ez? Azken finean, proiektuak nolabait herrietatik eta mugetatik haratago joan nahi du. Joan nahi duena da, bai, proiektua. Eta nolabait eskuin muturra berriro ere parlamentuan egotea eta bakoitzak bere liburua zer dago bere liburualentzat edo zer dago bere interesentzat, ez da jarrera egokiena nolabait Europar proiektu komuna sortzeko eta egiteko, bai. Eta Palestinari dagokionez, ez dakit, azken finean eskuin muturra ere oso banatuta dago, ez? Baina dirudienez Israelaren aldekoak dira. Batez ere, islamofobikoak normalean direlako. Baina, ikusiko dugu. Baina ez uste ondorio handirik izango duen. Eskerrik asko, Mikel, gurekin egoteagatik eta gurekin hausnarketa hauek elkarra banatzeagatik eta hurrengo batera arte. Mila esker, placer bat izan da, bale? Eskerrik asko, Mikel, izango du elkarren berri eta jarraituko dugu horrelako zalantzak zurekin argitzen aukera sortzen bada. Perfecto, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Agur. Hementsi izan gare, Mikel Diaz Sarasola, konstituzio zuzenbideko irakaslea eta konstituzionalismo globalean eta Europar Batasunean aditu da den pertsona honekin eta aurrera egiteko ordua iritsi zaigu, Aritz Alkubila agurtzekoa ere bai, Aritz, laster arte eta segi ondo. Hori da, laster arte, eskerrik asko. Eta, aitortza guztiak egiten hasita Zela Margosianen musikak gidatu gaitu azken minutu hauetan eta, norbaitek bere ibilbidean arakatu nahiko balu, bakegintzan eta gatazken inguruan musika ikaragarri ederrak sortu dituen emakume batetaz ari gara eta aitortza hori ere egin nahi genion. Bagoaz aurrera! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 10:40 minutu eta gu hementxe dagoeneko, ez dakit, urtebetetzako oparia iritsi bailitzaigun bezala, ezta? Ez dakit, nire urteak dira, oparia niretzat, gartxotentzat, baina... Denontzat. Amorante dagoeneko gurean da, hortxe hasi dugu, soinu proba, pixkatxo batean horbeintzat kableatzen eta ikusi dugu, baina orain segituan doinuetatik garatago podcastean murgilduko garen horretan, izango dugu aukera, behar bezala, soinu proban murgiltzeko eta gerora arekin egoteko aukera izango dugu, ez dakit, gartxot, jostaiutxoak ikusi dizkiogu Amoranteri. Bai, hor, ekarri duen sinte txuri txiki hori opari ederra izango zen zure urte betetzerako, betetzen dituzun urte kopuruak bezain handia. Badakizu, antsida eta guzti sortzen diatela gauz horiek. Zekero, denborarik ez dut izaten, gauzak behar bezala arakatzeko. Denbora falta bada bizi dugun garai honen pandemiarik handiena, ez? Baina ni ere, aitortu barut, ez naizela oso katxarrismoaren munduan murgiltzen den horietakoa,
Baina egia esan, gero igual hitze ingo du, ekarri duen horrek badu eta badu mamia. Badu mamia. Pasa ditut azkeneko lau asteak erosi nuen Felt Piano plugin bat, aspalditik erosi nahian, jetxi nuen, instalatu behar dut, azken abestian sartu nahi nuelako alako, Felt Piano moduko, gainera olako abstrakzio sonoro batzuk baditu, eta pixkatu orzeatzeko, lau aste, eta ezin instalatzeko denborarik hartu. Duela 2 egun instalatu nuen, eta atzo erabili nuen momentu batean, eta horregatik diot, pixkat ematen didala alako ansiedadea, gero ezin behar bezala denbora hartu eta jostaioekin aritzea. Hori da, zuk esan da bezala, gure gizartearen egungo ezaugarria. Horrelaxe onartu beharko dugu. Bagoaz estudio zentraletara, goizeko 11 ditugu, eta bertan zai daukagu dagoeneko, Oñatz Eizpuru lankide. Oñatz, egunon? Eguna bai entzule guztiak, egunon bigarren kafeako lagunok, gaur albistetako bat dugu, Erramun Baxo izen propioa bera, ohorezko euskaltzaina, zendu egin dela mundu pedagogikoan aritu zen batipat, soziolinguistikoan eta kulturalean euskal kultur erakundeko lehendakari izan zen, 1980etik 2005 eta gaur egingo diote azken agurra, hain zuzen ere, Nafarroa bereko, bere herrian eskolan aritu zen eta urte guztietan zehar, euskararen aldeko lan nekaezina egin duela azaldu dute euskararen erakunde publikotik eta euskaltzaindiatik bertatik ere, bere figura goraipatuz aritu dira behin eta berriz, eta horixe da gaurko eguneko izen propioetako bat. Beste alde, Mexikotik iritsitako asilo politika gogortu egingo dituela esan du Joe Bidenek Ameriketako Estatu Batuetako presidentea, 7 egunez bataz beste eguneko 2005 atxiloketa baino gehiago egiten badira sartuko dela indarrean asilo politikak gogortzeko politika esan du Bidenek. Arau berria indarrean dago eta zaila izango da aurreko egoerara itzultzea. Beraz, ez du hartu nahi ditu, Mexikotik, Hego Amerika guztitik eta Latinoamerikatik, Ameriketako Estatu Batuetara bidean datozenen bizitza. Gaur-gaurko atxiloketa kopurua pentsa, 4.200 batekoa da, Ameriketako Estatu Batuak ere eta Mexikoren arteko mugan. Lege hau behin-behineko neurri baten moduan aurkeztu duten arren, zaila izango da behin betiko ez izatea edo behintzat denbora luzez ez mantentzea. Migrante bete beharko dituzten ezaugarri hoiek bertan bera geratzeko legeak ez du errekusten atxilotu kopurua 2005 berriz itzultzea azkeneko 7 egunak aintzat hartuta. Bere horretara itzuli ahal izateko kontuan hartzen den denbora tartea 14 egunera handitzen da eta atxilotu kopurua 1500 ere iritsi daitezkela uste baita. Aro berria dio, egunean 2005 atxilotu baino gehiago egonez gero, migratzaileek ezaugarri hertsi batzuk ez baituzte betetzen, egun edo ordu gutxiren buruan deserriratu egingo dituztela. Eskumena duela Ameriketako Estatu Batuetako poliziek hori egiteko eta hala esan diete zenbait funtzionariok bertako edabidei. Beraz, politika gogorrakoa bizi hobeago baten bila Ameriketako Estatu Batuakera doazen guztientzat. Gasteizko jaietan berriz, gaur albiste izango dugu esaterako San Ferminetan Foruen plazan udalak Iruñeko udalak zenolako programazio aurkeztu duen, baina Gasteizko jaietako pregoilaria Elisa Rueda izango dela aurreratu dute abuztuaren 2 egingo dute ekitaldia eta izango da plaza berrian arratsaldeko 9:30 Andramari Zuriaren jaietako pregoilaria. Elisa Rueda, poetak maiatzean jaialdiaren sortzailea eta zuzendaria da, eta urrezko Zeledon saria jaso zuen. Iaz, beraz, horregatik uste dute bera dela, hain zuzen, Markina Xemeindarra sortzez, Elisa Rueda, bera izango da. Aurtengo Gasteizko jaiei hasiera emango diena, pregoilaria bera izango da, beraz. Hauxe kontatzeko genuena, bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko Oñatz Eizpuru, guk aurrera egingo dugu eta orain jaitortu bezala, bagoaz, Doinuetatik haratago podcastean Inigo Azurmendiren autua edo autaketa ezagutzera, Amoranterekin soinu proban murgiltzen garen bitartean, Artxot? Epa, barkatu, Artxot. Inigo Azurmendi aspaldiko laguna da, eta asteburu honetan Amara Berriko krosa antolatu zuenetako bat, bertan egon nintzemerarekin, eta aitzakia aprobetxatu nuen, bere doinu kutxunak zentzu diren galdetzeko, eta egia esan, harritu nago, zentzu honenean egin duen aukeraketak eta oso musika ederra ekarri du gure belarretara. Beraz, gozatu zazue. Gozatuko dugu eta tartetxo batean Amoranterekin elkarrizketa akustikoa hemen bigarren kafean. Orain, Doinuetatik haratago. Kaixo ongi etorri entzule Doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero bezala hemen elkartzen galela
doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, telefonoaren bestaldean kantuak gomendatzen Inigo Azurmendi izango dugu. Lagun handia dut, pertsona handia da bera, eta badakite gainera musikazale amorratua ere badela. Pasaden asteburuan Amara Berrin antolatu zuten auzo krosean egon nintzen azken aldiz berarekin, eta hemendik ere eskerrak bidatu nahi dizkiot, bertan parte hartzeko aukera eman zidalako, krosaren ostean egin genuen kontzertu berezi hartan, eta bueno, izan zen gure laguntasunaren zubi gintzan, beste pauso txiki bat. Horregatik, aste honetan, gurera ekarri nahi izan dut, berriz diot, badakidalako, musikazale amorratua dela, eta ziur naiz telefonoaren bestaldean sorpresa bat edo beste prestatuta duela, beraz. Entzun dezagun zer kontatu nahi digun. Kaixo, Inigo Azurmendi naiz, Amara Berritik. Umetatik edo gaztetatikan letrak eta musika maite izan dituen arren, ingenieritza ikasten amaitu zuen hoietako bat, baina hori, umetatikan musika oso barnean eraman duna, beste askok bezala gurasoen vinilo zarrak entzunez hasi zena, nire kasuan Beatles, Bob Dylan, Benito Lertxundi moduko nasketa batekin, baina horko garaioietatik musika nire bizitzaren parte garrantzitsu bat izan da ordutikan, eta gaur egun ere hala izaten da, non musika gabe ezin den niretzako ez dagoen egunik, bale? Eta gaur egun naiz eta nahi baina gutxiago izan, maite zuzeneko kontzertuetara joatea, eta nola ez talde berriak ere deskubritzea. Eta lehen abesti kutxun moduan, Gregori Alan Isakov kantautorearen Amsterdam abestia aipatu nahiko nuke. Nere bizitzako une oso berezi batean iritsi zena, eta EITB irratian lehen aldiz bere ahotsa entzutearekin guztiz maitemindu ninduena. Ordutik esango nuke nere artista favorito bilakatu dena, eta abesti honek eta orokorrean bere abesti gehienek sekulako bakea eta lasaitasuna transmititzen didatena, eta gure etxean beti hor daukaguna. All inside our Amsterdam she hides watery eyes, not howling when she's waving high, her other hands in mine. All silhouette, she's growing tall and fine. She's got my back, she'll follow me down every street, no matter what my crime. All inside our Amsterdam she flies, holding the kites, not howling when she take everything. She's easy on the eye.
Urrengo abestia The War on Drugsen I Don't Live Here Anymore da. Ikaragarri maiteten talde bat da, ze 80. hamarkadako espiritu hori gaur egunera ekarri du eta bueno, beste maila batera eraman dula uste dut, eta abesti hau konkretuki iruditzen zait, naiz eta nostalgia puntu hori baduen, sekulako indarra transmititzen dula, eta neri behintzat topera jartzen dit. I was lying in my bed, a creature void of form, been so afraid of everything. I need a chance to be reborn. I never wanted anything that someone had to give. I don't live here anymore. I went along with when I think about the old days, babe, you're always on my mind. I know it ain't like I remember. I guess my memories run wild. Like when we went to see Bob Dylan, we danced to Desolation Road. But I don't live here anymore. But I got no place to go. Beating like a heart, I'm gonna walk through every doorway I can stop. I need some time, I need control, I need your love. I wanna find out everything I need to know. I'm gonna say everything that there is to say. Although you've taken everything I need away, I'm gonna make it to the place I need to go. We're all just walking through this darkness on our own. Time surrounds me like an ocean. My memories like waves. Is life just dying in slow motion? Or getting stronger every day? I never took our love for granted. You never left me wanting more. But you never recognized me, babe. I don't live here anymore. Beating like a heart, I'm gonna walk through every doorway I can stop. I need some time, I need control, I need your love. I wanna find out everything I need to know. I'm gonna say everything that I need to say. Although you've taken everything I need away, I'm gonna take it to the place I need to go. We're all just walking through this darkness on our own. Beating like a heart, I'm gonna walk through every doorway and stop. I need some time, I need control, I need your love. I wanna find out everything I need to know. I'm gonna say everything that I need to say. Although you've taken everything I need away, I'm gonna take
Hurrengo abestia Ruper Ordorikaren Amog etuxu albumeko Sidekarroan abestia da. Album hau neri ikaragarri gustatu zitzaidan, bere kutsu kubatar horrekin, eta abesti honek bereziki bere doinu eta letra beragatik, bere sinpletasunean barneraino sartu zitzaidalako, hortxe. Hau Ruperzale moduan nire ustez bere top 10ean sartuta daukat. Egia behar nion esan, egia, nire egia. Asmoa handia baina, gogoa dut nagia. Sidekarroan azkenez bere bila, agur esan nahi nion, esperitako agurra. Nun eta hurbilago egon, are uru nago polurra. Lehen munduko berba eternala, zeren alakoetan ikasiak ez baitu ezer balio alferri maite nahi. Bihotzak ezetz badio, egia, bai egia. Sidekarroan azkenez bere bila, zeren eta denborak sasiz beteko duen bidexkan gabiltza, boleroan bezala.
Beno, eta amaitzeko, nere top 10ean dagoen musikari baten azken abestia aipatu nahiko nuke. Leif Bolebek da abeslari hau, Quebectarra, eta azken abesti hau Mundok izena du, eta, neri lehen entzunalditik maite mindun abesti bat. Gomendatzen dizuet jarraitzea, tipo hau monstro bada, pianoan, zein gitarran, eta batez ere jartzen duen pasio eta emozioan. Mila esker Inigo zure gomendiengatik, benetan artista eder eta abesti puskak ekarri dizkiguzu, beraz, beste behin, eskerrik asko. Eta zuri entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, zaindu, eta ondo sei, aio! When I was young and I was barely free, just a boy upon my mother's knee. Was that the wind howling through the trees? Was that you calling to me? Calling to me. You showed me where the candle flame was black. I said, oh baby, I never noticed that. And with your breasts pressed against my back, you were laughing in the back. Laughing in the back. Take a look at this face of mine. Is it cool, is it crystalline, or a pale imitation? Brand new tessellation, tell me what you see. Moondog, you're all I need. Mind keeps circling back to you, just like the universe, it begs me to. What frightens me is what frightens you. Oh babe, what are we gonna do? What are we gonna do? Breaking free with a deeper will. The one I seek is a seeker still. Always reaching, never teaching. I know nothing, baby. Who am I to instruct? Moondog, you're out of luck. Sometimes it's magic, sometimes it's hidden. Goizeko 11:25 minutu ezkenuke nahi, denbora gehi joatea, gure urrengo gonbidatua aurkeztu aurretik, beraz, doinuetatik aratago tartzonen ostean, bagoaz, elkarrezketa akustikoaren girora hementxe naiz erratian bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta orain bai, bagoaz aurrera nahi bezala.
Kaidor bada larri ez da. Musikaria izaten ikasten ari omen da gure Elgoibarko agurea. Rodrigo Amarante musikari brasildarraren eta Enrique Morente flamenko kantariaren abizenak nahastuz sortu zuen bere bakarkako katarsia. Duela ez asko, 10. urteurrena ospatu duen festa pertsonala. Kale erdian edo errekan ez dira asko bere jarrera eta emateko gaitasuna dutenak. Pobriaren suertia izango dau. Zenbatu ezin den oro emateko eta jasotzeko gaitasun eder hori. Usaina entzungarria da. Ez dakit urte bat edo 3 diren, baina ezagutu nuen behin batian Juliana Frank, Jon Kazale eta beste hainbat ezurgaberi ama hiltzela kantatuz. Geroztik, izugarri miresten dut gaurko gure gonbidatua. Anaitzat ere joko nuke berak hala uzten badit behintzat. Bera bezala nik ere nire arrels handienak bihotz kantari honetan ditudalako. Izugarrizko gorea da eta ilusio handiarekin esan dezaket azkenean gurekin dugula gaur Amorante. Iban Urizar duela hilabete batzuk kaleratu zuen Harri Herriar diskoa itzaki bisita egitera gonbidatu du eta pozpozik gaude, azkenean gurean delako. Ongi etorri Iban eta eskerrik asko bigarren kafea hartzera etortzeagatik. Zer muzaude? Sarrera honen ostean pixka lotzatuta, baina oso eskertuta zegoenian hemen kafe honen bueltan, o kafe usain honen bueltan, pixka solasteko. Egiazko kafea jarri dugu gainera, Batzutan gertatzen zaigu gonbidatuek bigarren kafea, baina hemen kaferik ez dit inork eskaini gaur denboraz eta batxaraz aritu. Eta oso goxoa gainera. Eta lotxa gutxi daukazuzuk Iban, beraz aterako dizkizu gaur koloreak eta txuri beltzak. Zer arraio bakarrik egingo dut, Matadeixeko Amoranteren lehen boloan gaude, duela 10 urte, backstagean. Nola zaude backstage horretan, zer gogoratzen duzu backstage horretako sentsazioetatik? Akojonatu neola, era bat. Gaina oso kuriosi izan zen, nik garaia hartan Mikel Etxegarai, garai baten gutariko bat, talde seminal horren bateri jolea zen, eta bagenukan bizarra ditzen zen biko edo duat, improvisazio askea eta lantzen ginula, eta oso gustora aritzen ginen, eta deitu ziguten Matadeixetik, museoren aurretik jotzeko. Eta Mikelek esan zian, justo ezin dut, eta ni euskan, nire aurreko proiektu Andrakan deitzen zen proiektu batetatik, atera ziren errauts, kanta formako errauts horiek, plazaratzeko intentzio bat. Orduan bitan pentsatu gabe, egia esan, askori pentsatu gabe, egingo den nik, orduan bakarrik. Eta baneukan ja izena, Amorantearen izena hor bueltan. Askotan izenak eukitze itxuzu gauza asko baino lehenago, proiektu egin gabe. Eta esanen, badaukan nik kanta batzuk eta egingo den nik bakarrik. Eta bai asko bota ziaten, eta gure izan zen Amoranteren hasiera. Ze istripu ederra, gainera zure azken diskoan hitzetan lagundu dizun arkaitzkan hori behin entzunion duela urte batzuk, sariak edo irabazten diren sariak, bazirela istripu eder bat edo hala esaten zuen, eta hartara, komentario horretara eraman. Ze istripu ederra izan zen, Matadeixen gau horretan zuk zure katarsi txiki hau aurkezteko aukera izatea, geroztik, diskoak etorri dira, hainbat abesti eta improvisazio ere bai, eta lehen zen kontzertu arek ere izan ditu makina bat segidan. Espero zenuen martxo honetan 10 bat betetzea, aurre ikusten zenuen? Enun aurre ikusten proiektuak segida askorik izango zuenik ere. Ni nator, underground bat, ni trompeta jolea naiz. Orduan beti izan deten bezala, beti jendeari laguntzen edo jendea edo taldeen parte izan naiz, eta bakarka zerbait defendatzearen utopia hori, horrela neukan, utopiatzat, eta ez nun inoiz irudikatzen neure irudia bakarlari moduan egotearena, edo talde bateren buru bezala. Eta, 10 urte pasadiala pentsatzen hasten naizenean,
arraroa egiten zait, hainbeste denbora pasadalaren sentsazio hori edukitzea barruan. Eta nire izenean kasik impostorearen zea hori, bai? Sindromea ez da. Sindromea, gauza tontakeria hauetan gorpuzten dut asko. Bueno, jarraitu, mesedez, impostore izaten, Iban. Aipatu dituzu, hemen investigazio baten ondorio da jarraia motako dan zerrenda, baina bai, zokoan, frijoles, kafe, teatro, Mengele, Kuartet, Bizarra, Andrakan, Sinuose, eta beste hainbeste egitasmo eta pertsonekin aritu zinen, zara, eta ziurrenik arituko zara, baina aipatu duzu bezala, Amorante gehiago izan zuen sorreran, aipatu duzu bezala, nik galdetu nahi nizun, ea Amorante gehiago izan zuen sorreran, segida horretatik investigazio musikalean jarraitzeko nahi bat, edo bazuen ere gaur egun oso, eta asko aipatzen den, alduntze pertsonaletik gehiago. Nola jaio zen, edo nundik jaio zen zure ustez gehiago? Hildo musikaletik edo hildo pertsonaletik alduntzeko, edo bietatik? Nik uste bietatik, bai. Eta modu inkonstiente baten be bai, esan deten bezala, aurreko taldea, Andrakanen kantuak nik egiten ditun, baina 5 ginen, eta, handik deskartetatik ateratako kanta batzuen errautzoietatik reskatatu nitun doinu edo kanta batzuk, gero beti izan dut nire kantararekin konpleju pixka bat, ez dakate neure burua kantari ontzat, eta nik gaur egun oso onartua daukat nire mugak non dauden eta nahiko ongi aprobetxatzen ditu dara iruditzen zait. Baina garai hartan azeran, nire logelan oso topikoa den historio batetik abiatzen baldin magea, hoi izan. Nire logelan, ordenagailu frentean, kantuak egin, grabatu, demoak, eta ausartu nintzen modu inkonstiente baten proiektu honi hasiera ematea. Eta horrek ekarri zuen kontzertu bat, gero beste bat, eta momenturen baten, nahiko lausoa daukaten hor momentu bat, egin zen garai baten zarautzen egiten ziren paperezko kontzertu haietan, gonbidatu ziaten bat egitea. Garoan, ez? Garoan egiten zen. Eta ez dakit oso kontzertu txukunatea zen, eta handikan jende askok ezagutu nindun bakarlari moduan, eta hura izan zen ere trampolin antzerako bat bezala, handik eta zitzaizkidalako kontzertu desente. Ondo, Garoako kontzertuak aipatuta ere, hemen apuntatuta neukan, eta galdetu nahi nizkizun, zeintzuk izan ote diren, badakit zaila dela, baina identifikatu ditzazkezu azken hamarkadan mugarri berezi batzuk. Hau da, alako, orain aipatu duzuna bezalako, ez dakit, ez da ere aurretik, ez zaitut ikusten aurreti asko, helburu asko ezarrita zituen pertsona bat bezala, baina ez dakit, bideak 10 urtek ematen du makina bat gauza bizitzeko, identifikatu ditzazkezu Amoranteren bidean mugarri bereziak izan direnak, bai beraien balio humanoaren gatik, simbolikoaren gatik, tontakeriak balin badira ere, onartzen ditugu, baina zuri ze 5 argazki aukeratu beharko bazen ditu, azken 10 urtetakoak zeintzuk izango lirateke. Bata, momentura, non jaso nunean gonbitea mata isen egiteko, eta baiezkoa bota nun, hoi bata, argi eta garbi. Urrengoa, oina ipatu dudan paperezko kontzertuen bueltan, gero beste bat, eta honek dena impregnatu duelako, edo nire Amoranteren jardunaren gainean egondan nire tio Jose Mariren iruditeri guzti hori, berak zeukan bizitzeko modu bat, bizitzari begiratzeko modu bat, eta berak idazten zituen hitz, ez dakit, nik esaten dut askotan da, surrealismo kostumbrista zea batetik abiatutak, hau ez daukat nire burua, ez politikoki, ez sozialki pontifikatzeko gogo handirik, eta are gutxio musikan aritzen nahi zenean. Orduan, oso modu duine iruditzen zitzaidan nire kantuak bideratzeko letren aldetik gehien bat, olakotxe iruditeri kostumbrista, surrealista, zea baten egotea.
Eta hortik abiatu nintzen. Eta gero beste momentu hoietako bat izan leike, guain ofizina, bai booking ofizinetaz hitz egiten kontaktatu zuten nerekin, Born Music deitzen dan ofizina bat, hauek Zaragoza eta Castellon artean mugitzen dan ofizina bat, eta beraiek, pues, beste, asko maite dituan elebelgaren bitxartez, nitaz jakintzuten, eta interesatu ziren, egiten nuen frikada horren inguruan, eta fitxaje bezala, fitxatu ninduten, ez dakit hori esan daiteke, baina proposatu ziatenea behaiekin lan egin nahi nuen, eta haiei esker, eta hau zintzoki esaten dut, nahiz eta badakidan nire egin urte hauetan egin duan lanari esker ere badela, lortu izan nuen Euskal Herritik kanpo ere ateratzea. Eta niretzat hori oso importantea eta garrantzitsua izan da, gehien bat nire buruangan konfiantza hartzeko eta eskaintzeko neukan hau gauza serio bat zela konprobatzeko. Aurrera gore, neukan horren inguruan galdetzeko asmoa, baina galdetuko dizut. Nik ere hitza gainera asko gustatzen zaite, bardoa, nire izena ere alako batetik dator, baina zuri ere itxura hori hartzen dizut, eta aipatu duzu hemenetan bidaiatzen duen musikaria zarela. Mugazarago jotze horrek, orain aipatu duzun ilusio eta alduntze horretaz gain, kuriosidadez, erakutsiko zizun ere Euskal Herritik kanpo ikuslegoa nolakoa den. Galizian asko ibilitakoa zara, Katalunian ere bai, identifikatzen dituzu ikusle mota ezberdinak, ez daukago hemen inorekin sartzeko asmorik, baina nolakoa da, kanpoan jotzea? Kanpoan jotzea, alde batetik konprobatzezu, nire hasierako autua euskeraz kantatzearen zan 100%, nire kantetatik mugarri izan da bat, kuriosoa da erderaz izan zela, naiz eta hitzaldetikan oso luzeak ez izan, mi padre deitzen zan kantu hori, harmoniumarekin kantatzen nuna, eta baina bestela, beti euskera hutsan aritu naiz, eta hemendik kanpo, euskera hutsan aritzen den artista bat nola jasotzen dan konprobatzea oso kuriosoa egiten da, konturatzen zalako, jendeak miresmenez begiratzen dula gure hizkuntza hau, eta naiz eta ez ulertu, eta topiko bat izan da ere, jendeari iristen zaio. Ez dakit, gero kontzertuetan kontestualizatzen dezunean kantuak zeren inguruan dijoazten, edo jendeak gerturatzen zaizu esaten, asko iritsi zaiola, iruditeri hori, kantaera hori, gero konturatu nintzen, daukadala, iristen jakolan ere musika edo egiteko modu hau, adineko jendeari, eta adineko jendea esaten dudanean da 60 urtetik gorako. Eta hori askotan tokatu izan zait, ez dakit, bai Euskal Herrian da Euskal Herritik kanpo. Eta batez ere diot Euskal Herritik kanpo, porque Euskal Herri barruan hitzak ulertzen dituztenez, baina Euskal Herritik kanpo hitzak ulertu ez, eta gainera kontzertuen bukaeran, ez bat o ez bi, baizik eta 5 gorako jende kopuru bat gerturatu, 60 pikuko jende, eta esan, iritsi zaiela, konturarazten zaitu, dela franja adin muga o franja bat, non inork ez dion begiratzen. Ez, badirudi daudela, ja, gizartetik kanpo. Hori oso interesgarria eta nik uste importantea dela zehaztea. Paradoxikoa, Gartxot. Nik Euskal Herritik kanpo jo ditudan kontzertuetan, eta nire proiektua musikalki asko estandarragoa esango dugu, ez poprokaren giroetan nola kokatuago, eta letretan berriz pixua ondia eman nahien, edo letra asko duten kantuekin. Akaso nire kontzertuetan publikorik atentoena, topatut Mexikon edo Toledon, Espainian, eta Euskal Herrian jotzen, tarteka ere bai, tarteka ez, baina mendik kanpo, pixkat iban egizaten duen arari, pixkat testu inguru hori emanda, eta nolabait kantuen azalpenetan esfortzu bat eginda, honik topatu ditut ikuslego zoragarriak gure hizkuntzan hemendik kanpo kantatzen, eta ustut horrek ere, akaso ez orainerako, baina zer hausnartua eman beharko ligukela. Bai, eta nik uste dut ere gainera, pixkate generazioen arteko, zubigintza soniko bat ere, izan daitekela, naiz horrek askotan ere baduen pixu bat, tradizioaren
pixuare asko aipatzen diote, nik uste dut Ibani eta beste askori, eta ez dakit ere generazioen arteko zubingintzan ari ote diren edo ez, nik uste dut baietz, baina gehiago dela barrutik eta gauzak egiteko modutik sonikoki baino. Hor, heldu nahi nion edadearen afera honi zen, Elgoibarren irakurri dut behin egon zela kanpaiak kentzeko eskaera bat, ez? Gauetan kexu zen jendeak, gauez kanpaiak kentzen ez zituztelako, jendea lotan zegoenen, eta hor, adineko jendeak, horri kontra egin zion, esan ez, beraiek behar zutela kanpai hori eta gazteak ez zutela behar. Hemen galdera nuen zuze ekipotan ote zinen, baina uste dut erantzuna argi dugula, eta ez naiz iletxuriazari, baizik eta generazio arteko zubingintza horretan ere, zuretzako kanpaiak eta iraganeko soinu horiek duten presentziagatik, ez? Badakigu ze ekipotan zinen. Bai, kanpaien alde beti. Bai. Nik uste gure gizartean badaudela beste hainbat soinu traba gehiago egiten dutenak kanpaia baino. Beraz, ez dago dudaik. Hemen, barkatu. Txatean jarri dula Josui Gerreke, Amorante Gasteizen ikusi nuen lehen bizikoz, JP Loianen kontzertua ikustera joan nintzenean, Ibanekin enamoratu bueltatu nintzen etxera. Zuzeneko zoragarria. Besterik gabe, txatari leku egiteatik. Estimatzen da. Dana bezala. Kontutan eukitzak, bolo hartara, 180 pikoko esango nuke, 89 Joseba Ponce ikustera joan zelako. Bueno, pixkat heldu barko diogu ere, naiz labur, zen nahi duenak, eta elkarrezketa prestatzen ari nintzelare, ez nuen nahi betiko galderetan erori, nahi duenak badauka Ibani azken herri-ar lanaren inguruan egindako makina bat elkarrizketa eder badaude sarean, naiz irratian horietako bat oso sakona, eta gonbidatzen zaituzet hori irakurtzera, baina hemen denbora gutxi dugunez, eta azken aldian elevator pitch kontzeptua masterrean asko erabili dugunez, jarri nahi zaitut elevator batean, igogailu batean, Iban, eta harri-ar ezagutze ez duenari kontzeptu bezala, disko bezala, horrela, azkar ez, baina modu laburrean, azken albumean zer egin nahi zenuen, edo zer egin duzun kontatzea. Elevator pitch batean, badakizu zer den horietako bat, ez? Ez. Ez dakizu zer den? Ez dakiz zer den. Ba, elevator pitch Gartxot, eski tipo moderno haiz, Ez, baina ongi dago. jakingo du. Hau da, asko imaginatu beharko duzu, baina imaginatu urrengo diskorako finantza neri eskatu behar diazula, ni ba naiz horrelako dirudun handi bat, hau business angel bat, hau bai da fikzio handi bat, eta nire ganazatoz, eta nik esaten dizut, 30 segundu dituzula, konbentzitzeko nik zure urrengo diskoa finantzatzeko, orduan kontatu behar diazu, azkenekoan zer egin behar duzun, baina egun berean horrelako 25 pertsona daude, orduan horregatik deitzen dira elevator pitch, hau da, igogailu batean pasako zenuken denbora labur hortan, zure proiektua azaltzeko. Ez zaitute orain hemen azkarreta zea batean jarri nahi, baina harri-harren zer egin nahi zenuen, noiz jarri zenuen etxe horren lehen zimendua, noiz teiatua, konta igutu pixka bat. Bueno, galdera hau beti erantzuten dudan modu berberean erantzungo dizut, eta da, herri musika maite dut, edo zein herritako musika egin dakidake interesgarri, beti dagoelako historio bat horren atzean, beti dagoelako intentzio bat, edo arrazoiren bat egiteko. Beraz, herri batekoa naiz, eta musika egiten dut. Beraz, garbi neukan herri musika egin nahi nuela. Hor, dagoen, hoi da, kajoi bat, edo Mary Poppinsen boltsoa bezala, dena kabitzen delako. Eta niri gauza anitzak gustatzen zaizkit, oso ezberdina direnak, danetik egin dudanez, gauza asko kabitzen diran marko baten ezarri nahi nuen nire musika. Eta herri musikak marko hori ematen dit. Tori 5 milioi, nere... 5 milioi amodio, Tori. Amodio, nere funtsetik kabitzen den gauza haundinetako bat, eta nik behintzat horregatik maite dut zure proposamena, zu beste arrazoi askonagatik, baina zure proposamena, batez ere ikusten dudalako improvisatzeko gaitasuna eta espazioare badela Amorante bezalako proiektu hau. Eta beti gainera, osnartu izan dut, improvisatzeko gaitasuna ez dugu noi, beste ze batzutan badu, baina instrumentoekin eta ea zer
falta ote zaigun. Akaso ez zaigu ezer falta, baina nik badakit improvisatzea zuretzako gauza garrantzitsua dela, zure izatearen parte bat ere bai, eta proiektuan horrek ze leku duen azaltzea gustatuko litzaiak hemen entzuleak ulertu dezan, ez? Naturaltasun hori ere nondik datorren eta zergatik datorren. Bueno, nik iruditzen zaite askotan, musika tresna bat jotzen dugunean, edo musika egiten dugunean oroar, asko jotzen dute teknikaren depurazio baten bidetik. Ni, teknikoki, badaukat trompetarekiko, urte asko dara maski jotzen, orduan badaukat teknika bat, ja nahiko garatua, baina beste musika tresnekin aritzen naizenean, inkluso kantaerarekin nahiko diletantea nahi zentzu hortan. Vale? Eta improvisazioa, eta are gehiago improvisazioa askea deitzen dena, beti eman dit, iruditu zait oso eskola ona. Eta edozein musikarik egin beharko lukeen kurso, doktorautza edo karrera bat moduan. Orduan, horrek ematen dizuna da ez segurtasun bat, baina bai beldur eza bat, zerbait gertatzen dan momentu hortan erreakzionatzeko kapazitate garatu baterako. Eta hori uste dut, daukadala nik nahiko garatua. Gaitasuna baldin bada, Amorante hasi nintzanean, hor badago la estetika, el error esaten dana, hankasartzearen estetika hortan, inungo beldurrik ez izatea. Zerbait gertatzen baldin bada aurra egin, eta segurazki hor topatzen duzun bide hori, kasik agian interesgarriagoa izen daitekelako. Ederra, hemen apuntatuta nuen horren arira ere, nirea egin gabe egin du nireak, bada zuren azken diskoko, zure azken diskoko ez, historiako esaldi honena ere izan daitekela, badakit. Ojalá, bai. Nere izan balitz. Bai, hor beste askoren artean, biok ere asko miresten dugun Odei Barrosoren hitzak dira, zure azken diskoko abesti puska horretan dagoela, berriz diot, nirea egin gabe egin du nireak, badu mami oso interesgarri bat, zu azabiltza zurea egiten, gaur ere azaldu diguzu, akaso hala izan ez den egoeraren bat ere egonda, baina, pixkat etorkizunari begira eta duela gutxera itzen genuen, eukiduzu alako krisi existentzial bat urrengo hamarkadak ze bilakaera izango duen edo esan dizuna, kontatu daiteke zerbait baduzu sentsazio bat zurea egiten zabiltzala edo egin duzula? Egin dudanaren sentsazio ez dakit, egiten nabilela bai. Eta entzuleak jakin behar du, Gartxotek eta biok asko ezagutzen duela elkar. Bai, entzuleak agazo hori, inoiz Gartxote guzti dute, pistaren bat eman digula. Bai, hemen zureekiko maitasuna askotan aldarrikatu dut. Eta maitasun hori bi norabidetan dijoan ez, Gartxotek eta biok asko itzen dugu gauza hauen inguruan. Eta, nere bidea egiten nahi naizenaren sentsazio hori oraindik ez dut gainetik kendu, zorionez. Eta Amorantek eman didan zerbait da, ni naizenaren edo gustoko dudan hori, plazaratzeago gustoko dudan hori gorpuzten duen proiektu bat. Beraz, ez dut ikusten printzipioz muga bat, baina segurazki izango du bukaera bat. Edo eten bat, ez dakidana da noiz iritsiko den. Krisiak egoten dira puntualki, baina hori emozionalki denok dauzkagulako gure momentuak, eta batzutan gaude bajoago, edo beste batzutan gorago, baina perspektiba pixka batekin begiratuta, 10 urte pasa dira, eta ez dakit, beste 10 egiteko lain nagoen, baina pixkat gehiago aguantatzea gustatuko litzaidake. Noski baietz. Ez dakit, Inigo... Uztot, gidoia pixkat alatuko dugula. Bai. Kantu eskatuko diogu eta kantuaren bueltan remate emango diogu ni? Bai, bazpare, baditut pare bat galdera, gaurko elkarrizketa borobiltzeko, gustora zaude ez, Iban? Jo, super. Egia esan, nire oso gustora nabizuek entzuten. Enaiz gehiagik sartu entrevistan, ze oso gustora nagoen.
Ondo. Opari ederra egin didazue. Bai, nik uste dut eskatuko diogula gaurko prestatu duen kantua, edo ez dakitze jogar duen, ala gero izango dugu tartea, azken errebueltan galdera pare bat Bai, egiteko. eta akaso josta jutzen inguruan ere aritzeko. Ondo irutzen mazaizu, Iban. Bado Amorante gure set akustikora, argiak itzali, kamarak prestatu, mikrofonoak itxi, mikrofonoak iriki, eta segituan izango dugu prest, emango diogu agindua gu ere prest gaudenean. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan gara, eta hementxe Amorante prest dugu, baina gure kamarak prest egoteko ere parada beharko dugu, akaso horrela lagunduko dugu Imanole bere lanetan, eta segituan izango gara prest, zuekin Amorante entzun, eta ikusteko segundutxo bat gehiago beharko dugu, gure adimen artifizialeko kamara zoragarri honek usten badigu behintzat, Amorante ikus ezazuen. Horen bai, Iban nahi duzunean. Aurretorri naiz zuen artera kafe goxo bat dastatzera nola esan ezetz maite dudanai bukatzealdan denboraldiai onartuko izut gartxot maitea kosta zaidala erabakitzea zeino pari egin kantu bihurtuz zintzotasunez ta zen
bigarrengo kafe honekin agurtuko naiz trompetarekin agur. Pua. Ba, ikaragarria hemen bigarren kafean bizi berri duguna, Iban Orizar badator nahi badu behintzat, azken 2 minututxoak baditugu, behar bezala agurtzeko, baina tira, Gartxot, oparietan opari. Bai, onena izatearen pixua ez, egia esan ere, ona zenbat jende etorri den aurten eta beraien lanak aurkeztu, beraien abestia jo, baina Iban hain berezi egiten duen gizatasun horren enegarren adibide izan da ere, guri bereziki prestatu digun bertsoa, aipatzen genuen improvisazio edo plaza libre horretan ere nola egiten duen egia esan txapelak entzeko. Koroatxo bat daukagu, gure bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan, orain arte 3 artistek egin dutelako improan kafeari, edo bigarren kafeari referentzia, 3 jende ondia, bat Amorante, orain txentzun duzue, bestea Odei Barroso bera izan zen, eta bestea Jesus Mai Lopetegi. Bai, dana esatea. Greziako jainko enpareko artistak. Akaso bat emataztu dut, baina uste dut, ez dago goiuri hemen, horretan begiona izaten du, baina usan nuke 3 horiek direla. Bai, eta ez dago ere inor lotxarazteko plaza, baina Iban, bere garaian zuk maitasuna handiz eta izena ematen dizune artista ere komentatu zenidan, Rodrigo Amarante, zeinak urrian gainera kontzertua jotzen duen, eta kaso Lisboara egin marko dugu bidai txiki bat, baina esan nahi dizut, eta hau pertsonalki esan dizut, baina berak bere garaian pentsatu nahi dut bere egiteko moduarekin zuri eragin handia egin zizun bezala, bazuk zure izate eta egiteko moduarekin ere niri izugarrizko eragin positiboa ekarri didazula, bizitza musikalean zein pertsonalean, eta gaurko erakustaldia baino lehenago ere banekien, baina gaurko erakustaldiaren ostean, eta zurekin hitz egin ostean, argi daukate nire sorgin favoritoa zarela, eta opa dizut beste hamarkada bat gutxienez, egiten duzuna egiten jarrai dezazula, bihotzetik improvisazioari behar duen plaza emanez, eta hain berezgarri egiten zaituen, gizatasun hori zure mami sonikoa eta humanoa izaten jarraitu dezala. Beraz, nire aldetik txapelak endu besterik ez, biba zu Iban, biba Amorante eta mila esker. Biba zuek. Bagoa, zeuerriko 12 segundutxo batzuk, eskerrik asko lankideoi, lausotasun honetan gaurkoa bukatzen usteagatik, Gartxotun zain letona datorren asteazken erarte, Julen Goikoetxea Orbegozo, ez da ginoiz arte, laizter arte, ez da ginoiz dogatzen zaizun, eta Iban Urizar nahi duzun arte, plazar bat izan da. Beti arte. Bagoa zentzuleok informazioaren txanda orain, hemen, naiz irratien.
Keep calm and bigarren kafea.